Bai, egunon. Bueno, jakin nahiko genuke nolakoa izan den kanpaina hasiera. Bueno, pues kanpaina hasiera esango nuke potentea izan dela momentuz. Bai, bueno, energiaz eta oso baikorra naiz ere eta baikorraz eta optimismoz hasi nintzen, baina bueno, momentuz gogorra izaten ari da eta bagoaz aurrera eta bueno, pues posik, momentuz posik eta indartzu ere bai. Hor EH Bilduren zerrenden kalapita eta gure konpromisoaren gutunaren ostean dagoeneko ordu batzuk igaro ostean nabari duzu azken egun honetan akaso kanpaina eraldatu dela, ala gordintasunak bere horretan jarraitzen du. Bai, azkenean debate, bueno, ba, ez dakite, zikin hori ekarri dute ona, eta kanpaina, ba, bueno, pues, ez dakit nola, zikin dute, ez? Baina, bueno, gu gaude, bueno, jarraitzen dugu kompromisoa pues, ateratzen eta esaten, eta, bueno, alde horretatik, ba, bueno, pues, gu behin eta berriz esan dugu, gure kompromisoa dela, ba, bueno, pues, normalizazioaren alde, eta bizikidetzaren alde, eta horretan gaude, eta gu kanpainan, bueno, pues, jendearen beharrak daukagu pues, iparra, eta horrekin jarraituko dugu, argi eta garbi, bai. Inkestek adierazten dute EH Bildu gorakada izango dela, baina Eusko Alderdi Jeltzalea gainetik geldituko dela, baita ere aurreikusten da, eserleku bakarragrekin baldin badare, Vox sartuko litzatekela batzarrean, zer nolako balorazio egiten zu aurreikuspen honetaz? Fio zara? Bai, bueno, esan dizut gainera oso baikorra gaudela eta gainera badakit bueno, emaitza oso onak edukiko ditugu Araban, batez ere ba, bueno, eskualdetan orain arte implementazio asko ez dugun ez ditugunetan, ez? Orduan horretan gaude, baikorrak bai, sorpresak edukiko ditugu fijo eta hau ez da kontu bat kanpainan izan delako 15 egun, baizik eta bueno, lau eta urte asko pasatu garelako lan talan eta herri-zerri eta inurri lana egiten, ez? Orduan guk uste dugu emaitza zoragarriak edukiko ditugula eta bueno, pues maiatzaren 28an ba bihurtuko dugu ba gau hori, ba Arnaldo esaten duen bezala, gau magiko bat bihurtuko dugu ere bai Araban eta noski gainera ez izan zarantzarik udal haundienetan ateratzen garela, bueno, pues irabastera ere bai, eta igual sorpresa haundiak bai Gasteizen, Laudio, Amurrio, Oionen, ba bueno, igual ikusiko dugu bueno, ba sorpresak bai. Arabako aldundiaren eskumen nagusienetako bat bada zergen kudeaketa, zer proposatzen duzu pertsona fisikoen errentaren gaineko zergan eta sozietaten zergarentzat? Bai, bueno, lehenengo proposamen egiten duguna da balantze bat egin behar dela, ez? Ze oraingo fiskalitatea edo sistema, ba, bueno, pues, badator akordio batetik, ez? Gobernua, PNV, PSE osatzen dutena, eta PP-rekin. Orduan, erreforma hori, bueno, ba, ikusi behar da, ausnartu behar da, eta hortik aurrera, ba, bueno, egin beharko dugu beste reforma bat, justuagoa eta noski progresiboa. Momentuz Araban gaude, o sea, presio fiskala oso bajua da, Madrid eta Bizkaitik atzetik gaude justo, bukaeratik hasita, orduan, bueno, ba, presio fiskal hori igo behar da, ez? Eta gu ze proposatzen dugun, ba, oso erraz, errenta baju eta ertainak presioa gutxitu egin beharko genuke, eta errenta hundien eta, ba, bueno, pas, elkarpen gehiago edo hundiago eskatu, eta presioa hunditu, ez? Hori da, pues, Europara hurbiltzea da gure helburua, eta, bueno, pues, azkenean lortu beharko genuke fiskalitate justu bat, eta batez ere helburu bakar batekin zerbitzu sozial kalitatezko zerbitzu sozialak eta justuagoak lortzeko eta bermatzeko ba hori fiskalitatearekin egin beharko dugu. Euskal Autonomia Erkidegoko gobernuak energia berriztagarrien instalakuntzak ezartzeko planean zerresan handia dauka Araba Karlo eoliko zein fotovoltaikoan, Lakuako gobernuak eginiko proposamena nola egiten duzu? Nola ikusten duzu bat? Bai, bueno, transizio energetikoa hitz egiten dugu bakoitzean, ba, bueno, pentsatu behar dugu krisi klimatiko batean gaudela eta lehortea, ez? Gainean dugu ere bai, eta nabaritzen ari gara. Orduan, erronkari heldu behar saio.
arazoa da nola heltzen edo nola heltzen dugu erronka, ez? Orduan, momentuz gobernutik esan digutena, tapete, ez, adibidez, atera dutena, ez da, bat ere, pues, koherentea, eta momentuz guk eskatzen duguna da, modu planifikatu eta ordenatu batean egitea berriztagarrien edapena, eta orain arte ba, kontrakoa gertatzen ari da, adibidez Araba, bueno, Far West bezala bihurtu nahi dute, ez, eta denak ez du balio, hori pentsatzen dugu, eta hori da orain gertatzen ari dena. Zein da gure helburua? Pues oso argi, 2050erako herri deskarbonizatu bat behar dugu, eta horretarako ba, pausuak eman behar ditugu, alde batetik energia kontsumoa murriztu noski, energetikoki ere efizientzia pues hobetzea, eta hirugarrena ba bueno, berriztagarrien edapenarekin ba bueno, alde gaude, eta nola izan behar da, ez hori da justo arazoa, adostua izan behar da, kontrol publikotik etorri beharko da, eta noski ordenatua, ez? Badaukagu gauzak egiteke oraindik, eta pues adibidez, ez? Badaia eta Elgea badaukagu bi parke eoliko handiak hemen, ba bueno, pues reportziatu, ez dakit nola esaten den, egin beharko genuke, eta momentuz hori, ba, PTS honekin ez dute planteatzen hori, eta bueno, zehaztu beharko dugu, eta gainera zehaztu beharko dugu denon artean, nola babestu, non ipini, eta bueno, pues lurraldea eta bioanistasuna babesten, ez? Hor, gainera, Azazetako zein Labrazako parke eolikoak heldu den urtetan eraikitzen aste aurre ikusten da, lehen inguruari dagokionez 2022 urtean EH Bilduk ba honen eragina salatu zuen. Aldu nagusi izango bazina, zer egingo zenuke kasu zehatz honekin? Fíjate, Azazetan gertatu dena izan da trampa bat, argi eta garbi esan behar da, ez? Gainera, non eta Azazeta, ez? Azazeta dago parke natural batean, ez? Gasteizko parke naturalean. Orain dela urte batzuk, parke natural hori egiteko eta izendatzeko adostu genuen denon artean, eta bat batean PNV-ek aldatu du, eta ez du izendatu parke naturala Azazeta, bueno, ba, berez, horri pintzeko, ez? Eta gainera, beste trampa bat egin dute Azazetarekin, ze proiektu oso bat da, oso luzea, oso ondia, baina zatitu dute erditik, ez? Tramiteak eta burokrazia guztia hemen egiteko, ez? EAen egiteko. Orduan gure ustez horrekin ezin da jokatu, babestu beharko dugu, eta Azazetarekin egin dutena, pues, argi dago, ez dagoela bat ere ondo, eta gainera ez da jasangarria bat ere ez gainera. Aurtengoa, negu lehorra izan da, aldaketa klimatikoak ere ez dizkigu aurreikuspen baikorrak ematen, hor bereziki, Araba bezalako eremu batean, non lehen sektorea garrantzi handia daukan, zeintzuk izan beharko lirateke ura zaintzeko politikak? Bai, lehortea azkenean dator aldaketa klimatikotik, ez? Eta horretan, hausnarketa egin beharko genuke, eta hausnarketa sakon bat. Eta ez bakarrik lehorteari buruz, baizik eta lehenengo sektorearekin lotutako kontuekin, ez? Azkenean transizio agroekologikoak egin behar dira, eta orain daukagun lehenengo sektorea badakigu guztiok sufritzen ari gara, eta krisi sakon baten dago, eta guk uste dugu ekoizpen eredu hori ba aldatu beharra dagoela, ez? Desde luego Araba aproposa da hornitu alizateko tokiko produktuak, baina egin beharko dugu moldatzen eta bueno, pues lehortea ez, baina aldaketa klimatikoarekin pues jakin da hor dagoela, ba moldatzen eta ez da malgutasunez esango nukenik, ez? Aldo horretatik, ba bueno, abeltzaintza ere behin eta berriz esaten dugu, abeltzaintza estensiboa babestu behar dugula, ze bueno, mendiak zaintzen dutelako, eta zuteak adibidez, ez? Ekiditzen dutelako, eta bueno, pues gero guk estrategia agroalimentaria bat aurkeztu dugu, pionera dela esango nukenik, 2050erako 165% Arabako produktuak ekoiztu ahal izateko, eta horretan nik uste dut aipamen berezi bat eta esfortzu berezi bat egin behar dela hemen ekoiztu, transformatu, konsumitu hemengo produktuak, eta horrekin ba bueno, pues aldaketa klimatikoarekin eta bueno, lurralde ondo erabiltzen edo ez dakit hori esan dezaket horrela, baina gutxienez babesten eta lurraldearekin batera, ez? Mm-hmm.
ziurrez baldin banago, aipatu zuen plan horrek Kuztaraba izena du. Hor bertan proposaturiko ekintza zehatzak zeintzuk dira? Bueno, baditu barruan ekintza pilo bat, baina batez ere lau irizpide nagusiekin, ez? Alde batetik orain daukagun lehenengo sektorea babestu, krisi dia esan dute, ez? Krisi sakon batean da gaude, eta adibidez, pues ardoari begira edo, bueno, pues bueno, ere bai abeltzaintzan, gero eta gutxiago dira, sangria moduko bat sufritzen ari gara, eta lehenengo neurria da hori mantentzea. Hori mantentzea, ezin dugu permititu, ezin dugu hori utzi, pasatzen gero eta jende gutxiago ustea lehenengo sektoretik edo herrietatik alde egitea. Beste aldetik, ba bueno, neurri horiek, neurri guzti horiek lotuta daude hori ekoizteko ereduarekin, ekoizteko beste forma batez, bueno, pues adibidez buruz hitz egiten nahi naiz, baina adibidez pentsatu behar dugu ere bai zentro teknologikoak ere erabiltzea neurtzeko, pues hori, ez, lehortarena, aldaketa klimatikoa eta batez ere asesorat, noa esaten da, ideiak emateko, ez? Edo, bai, jendeari esateko nola moldatu, nola egin, eta nola izan kapasak araban jarraitzeko ekoizten eta ekoizten modu hori jasangarri baten, ez? Eta bukatzeko lotu behar dugu, ez, bakarrik ekoiztean, baizik eta gero transformazio guneak oso importanteak dira, hemengo eredua eta etorkizuneko eredua horti pasatu beharko da, adibide bat ipiniko dizuet, adibide lautadan zentro de transformación bat martxan ipini da eta orain demostratzen ari da posiblea dela beste forma batez gauzak egitea. Eta nola ez, ba, heldu beharko diogu ere bai kontsumoari. Sensibilizazioak, kanpaina sensibilizazioak egin beharko ditugu eta kontsumoa oso importantea da, ez? Traktorea izan behar da, ardatza izan behar da, ba bueno, ikusteko lehenengo sektorearekin proiektuak aurrera eraman ditzakezula, hemen kontsumo, bueno, ba bultzatzeko eta hemengo produktuak ba lehentasuna emateko, ez? Gainera, Arabar Errioxak albisten agendaren markatu izan du, Arabako mastiak sor markaren bitartez, EH Bilduk honen aldeko autu egin du, baina hor epaitea hori izan da, kolpe latza bereziki upategientzat. Zeintzuk izan beharko lirateke eman beharreko urrengo pausoak? Bueno, hasi baino lehen esan behar dugu datu bat, ez, azken 20 urteetan 200 opategitik gora desagertu direla, ez? Orduan krisi estrukturala da eta bueno, pues azken urte hauetan koiunturala ere pues sartu da, ez? Orduan uste dugu erabakiak edo zein erabakia Herriosan ausarta da, baina benetako bereizketa gu beti egongo gara benetako bereizketa baten alde, ez? Eta hori da gertatzen ari dena Arabar Herriosan. Eusko Jaurlaritzak bakarrik utzi ditu Arabako mastiak aukera hori hartu dituztenei, ez? Eta guk uste dugu eman beharko diogula buelta, ez? Etorkizuna hor dago upategi familiar eta txikien artean egongo dela eta gaude Arabar Errioxa ardogintzari lotutako eskualde batean eta ezin dugu bakarrik utzi, ez? Bereizketari buruz hitz egiten dugunean, pentsatu behar dugula berai ekartzen dituztela bere erabakiak, batzuk erabakiko dute deo Errioxako deo barruan jarraitzea, baina beste batzuek erabakiko dute deo horretatik ateratzea. Eta gu, beti esan dugu Arabako mastiak babestuko dugula, dudari gabe, eta gainera, fíjate, pasaden astean aurkeztu genuen Arabako Errioxan plan integral bat. Ze ardogintza da importanteena, noski, sektore importanteena, baina Arabar Errioxa askoz gehiagoa da. Orduan pentsatzen dugu etorkizuna horti joko beharko du plan integral bat, ikusten bai ardogintza nola babestu hori, nola bermatu sektorea ondo doala, eta hortik aurrera, mendik gonbidapen bat egingo dizuet, aprobetsatuz nagoela irratian, gonbite bat, Arabako ardoa edatera. Eta nik uste dut hori ere, ardatza izan daiteke jendea ezagutzeko eta disfrutatzeko ere bai hemengo ardoetaz, eta hemengo eskualde berezi batetaz ere bai. Bertatik gertu ere,
hainbat arabarrek maiatzako 28 honetan bi administrazio ezberdinetan eman gaute euren boza. Aurre kanpainan aldarrikatu zenuen pausoak eman behar direla eta baitare lanerako mai bat sortu, ba jakin nahiko genuke ea zeintzuk diren eman beharreko pausoak eta ea zer nolako esperantzak dauzkazun ere Gaztela Leongo administrazioarekiko. Bai, bueno, Trebiño araba da lelotik ekintzetara pasatu beharko dugu. EH Bildu beti argi eta garbi esan du Trebiño araba da egin behar dugula, eta horretan da, gaude oso laurte, azken laurte hauek oso baikorrak gainera, bueno, barkatu, orain dela laurte, bueno, aurreko hauteskundetan oso baikorrak egon ginen, ze gainera lortu genuen EH Bilduk lortu zuen Argantzungo alkatetza, eta ere bai, Trebiñuko gobernuan sartu ginen, eta oso baikorrak izan ginen, egia da gero pandemiak agerian utzi zuen kontraesan guztiak eta zentzugabekeri guztiak agertu ziren eta bueno, pues gu hor egon gara lanean eta nik uste dut pandemiak hori agerian utzi zuen Araban integratzeko aldarrikapen hori, historiko hori, ba bueno, pues lortu zuen herri mugimendua berriro berpistea, ez? Orduan, bueno, pasatu dira la urteak, egia da, mai amankomun bat proposatu genuen, gero arazo pertsonal eta politikoengatik, ba bueno, pues mai hori ez da martxan ipin oraindik, baina bueno, guk horretan jarraituko dugu, gainera herri mugimendua bere pausoak aprobetxatu beharko dugu eta zer pentsatzen dugu adostasun zabalak behar ditugula eta noski bilbide horri zehatz bat behar dugula, bestela, ba bueno, ba Trebiñuara bada lelo moduan geratuko da eta hori hori ezin dugu onartu, ez? EH Bilduren irizpide nagusietako bat izango da Trebiñu noski 8. eskualdea izatea, ez? Así que eta gainera, bueno, zer esango dut, ez? Espero dugu Argantzunen alkatetzan jarraitzea eta ea kapasa garen hemendik aurrera ba buelta eman honi eta bueno, mai gainean edo plazaratzea hau ez dela arazo bat, baizik eta konpondu beharreko arazo nagusienetariko bat. Aiara aldearako ere plan berezitu ere aipatzea gustatuko litzaidake. Horretarako, ba, proposatu zenuten Ernaberri izeneko plana, Eusko Jaurlaritzak bestalde berpiztu izenekoa proposatu zuen, lortu duzu zuen planarekin, ba, ea eragitea exekutiboaren planean edota bertako aukerak eta ideiak ere txertatzea. Aiaraldeari buruz hitz egiten dugun bakoitzean niri burura etortzen zait eskualde krisi sakon batean eta ere bai etortzen zait burura borroka eta duintasuna, ez? Eta beraien artean elkartasuna. Hori erakutsi digu Aiaraldeak. Baina fijate, pasatuko gara atzeraka eta 2018an ni neuk legibiltzarrean egonda aurkeztu nuen ekimen bat, ponentzia bat egiteko Aiaraldeari, berpisteko eta arazoei, erantzunak emateko, ez? Ponentzia horretatik, urteak pasatu dira, egia da, martxan jarri zen, egia da, eta hortik etorri dira bi plan, alde batetik berehalako jardun plana, eta hori ja, horrek ekarri digu ja 26 milioi euro, eskualdean etorriko direnak, eta beste aldetik, igual epe luzerako plan estrategiko bat, ez? Egia da, bi plan horiek martxan daudela, guk egia esateko kudeaketarekin ez gaude oso pozik eta parte hartzearekin ere ez, baina hor jarraitzen dugu, ez? Esan nahi dut hemen gauza mugitu dira, baina esan dira beti edo EH Bilduren ekimenetik edo kale mugimendu etorri denetik, ez? Gu pentsatzen dugula badagoela etorkizuna, horregatik eskatu edo aurkeztu genuen Teknoberri, esaten duzun bezala, pasadeen astean, ze pentsatzen dugula industria sektorea, buelta eta berrekuperatu beharko dugu, eta Teknoberri horretan, formakuntza zentro bat proposatu genuen, eta aprobetxatuz ere, hango enpresa huts dagoen bat, startups hor montatzea, ez? Gure ustez, etxe bizitzak ere bai beharrezkoak dira, eta egin beharko ditugu, eta gero, azken proposamen bat, azte honetan heldu dena, izan da, nervioia aprobetxatzea, eta korredore berde bat aurkeztea. Asi que, arai, Aiaraldearen txat ere bai, plan
oso bat, plan orokor bat egin beharko da, berpisteko komarka hori, lurralde hori, eta buelta emateko, noski. Mm-hmm. Abiadura handiko trenarea aipatzea gustatuko litzaidake, kanpainan zehar tren sozialaren aldeko autu egin duzu, zertan ezberdintzen dau abiadura handiko trenarekiko? Bueno, argi eta garbi esan dugu behin eta berriz HTren kontra gaudela, eta tren sozial baten alde gaudela, bai? Tren sozial hori gure ustez izango zen lurraldearekin desoreka ekiditeko, eta altzazu, Mirandatik altzazura tren sozial hori alde gaude, eta HTrekin gertatzen ari dena da, bronka politiko bat ateratzen ari da, nondik egingo dugu konexioa Iruñarekin, ez? Hor Eusko Alderdi Jeltzaleak kontraesan baten dago, baina guarri esaten dugu, argi eta garbi, Gasteiztik Iruñarekin konexioa Gasteiztik esan beharko da, noski, baina korredore ferroviarioa aprobetsatuz. Ezin duguna onartu da, beste korredore bat egin, ezin duguna onartu da, infrastruktura guztiz, ez da bat ere jasangarria, ez ingurumenarekin lotutakoa, ez sozialki eta ekonomikoki zer esango dugu, ez? Guretzat ezin dugu hori horrekin mantendu, eta hori tren sozial horren alde egongo gara, gainera proposatu genuen orain dela aste batzuk, 24 geltokiekin, eta gainera Gasteiz ere, soterramendu bat aprobetzatuz, lotu Zabalgana eta Salburua, 50.000 biztanle bi auzo horien artean, eta uste dut dela jasangarriena esango nukerik, bai. Mm-hmm. Foru Aldundiak, exekutiboak eta baita Mercedesek autoaren elektrifikaziorako oinarriak sinatu zituzten, baina azken albiste dugu Mercedesek urte bat atzeratu duela prozesu hau. Honek kezka eragin dizue? Beti da albiste on bat, furgoneta elektrikoa hemen hemen sortzea, ez. Egia da, atzerapen hori guretzat ez da ideia edo albiste ona, baina gu behin eta berriz esan dugu enpresaren alde gaude, enpresaren zabalpenarekin alde gaudela, eta aldaketa urbanistikoak egin behar badira, hausnartu beharko dugu, baina gure alde egongo gara noski. Egia da, autogintza, Mercedes bezala, autogintza da sektore bat menpekotasun handia daukana, alde batetik erregail fosilekin, eta beste aldetik kanpoko multinazionaletatik menpe dago, ez? Orduan pentsatzen dugu diversifikazioa beharrezkoa dela, eta albiste ona bai, baina diversifikazio hori produktiboki egin beharko dugu azkar, ze bestela menpe hori egotea, ematen dugu vulnerabilitate puntu bat arriskua dena, ez? Mm-hmm. Arriskutsua dena, bai. Bai. Piskate zabalduko dugu fokua Gasteizetik eta inguruko herrietara begiratuz ere, azken finean demografikoki Araban badagoelako aldea, hiriburua Gasteiz dugu, hiri handia. Pixka bat herri txikiagoak bizirik mantendu alizateko zer nolako proposamenak dituzue? Bai, Araba da lurralde desorekatuta, ez? Azkenean Gasteizko pisua oso handia da, eta lurraldeko herriak oso txikiak, ez? Orduan guretzat demografia edo despopulazioa erronka handienetariko bat da, eta hori aurre egiteko, orain dela gutxi aurkeztu genuen ez da plan bat, baina bai deitzen da Oreka da agentzia bat, herriak bizi berritzeko, lurraldea bizi berritzeko asmoz, eta horretarako pentsatzen dugu zerbitzu guztiak bermatu behar dira, ez bakarrik Gasteizen, noski hemen bermatu beharko dira, baina lurralde osoan zehar, ez? Pasaden astean ikusten genuen nola landa eremuko osasun zentroetan daudela adibidez greban, ez? Orain landa eremuan bizitzea militantzia hutsa da hemen Araban, eta horri buelta eman beharko diogu, zerbitzu guztiak bermatu beharko ditugu, eta horretarako Oreka agentzia aurkeztu genuen, gainera Eskoziatik etorritako
legebiltzarkide ohi batekin egon ginen eta Eskoziako eredua ez kopiatzera edo saiatu beharko gara eta hori batez ere gure asmoa da zerbitzu sozial guztiak eta mugikortasuna eta etxe bizitza bermatu behar dela bai ere landa eremuan eta pues adibidez pentsatzen dugula zaintzak ere bai hori bermatu beharko dira bestela landa eremua utz egingo da ez edo horrela esaten da bai Honek ere lotura zuzena dauka ba mugikortasuna autoaren beharra edota garraio bidekin Alaba Busek eskaintzen duen zerbitzuarekin pozik zaude ala badago zer hobetua badago asko hobetzeko gainera Araba deskarbonizatu bat behar edo nahi baldin badugu ba mugikortasuna ere moldatu beharko dugu ez moldatu beharra dago bai guk pentsatzen dugu bai autobusak importanteak dira lurralde osoan zehar noski baina esan dut oraintxe bertan ez pentsatzen dugula ere lotzeko lurraldea adibidez trena berreskuratu beharko da eta herri-zerri eta batez ere herriak lotzeko alde horretatik gauza asko egiteke daude adibidez gazteak herrietan bizitzeko arazoak dituzte arazo potoloak dituzte mugitzeko asko zuge ume bat edo semealaba bat baldin badaukazu herri txiki batean Gasteizera etortzeko ze hemen dago oferta edo eskaintza nagusiena oso zaila da eta adibidez hezkuntzarekin ere arazoak daude horregatik mugikortasuna mugitu beharko dugu nunca mejor dicho es mugitu beharko dugu bermatu beharko dugu eta ahonditu beharko dugu nahi badugu lurralde oreka hori mantentzea bestela imposible izango da. Garraio bidei dagokienez ere Forondako aireportuak badu bere garrantzia. Foru Aldundiak iragan urte hasieran ere 1.000.000 € baliatu zuen aireportu honen promoziorako. Jakineko genuke ea ados zaudeten gaur egun aireportuak eskaintzen duen zerbeitzuarekin, hegaldi gehiago eskaini beharko lirateken edota merkantzien garraioan berezitu. Bai, Foronda da gure inguruko aireportu lehorrik handiena, ez? Horrela esan dezakegu ere bai, eta gainera merkantzietan, gehien mugitzen duena. Alde horretatik ezaugarri oso onak ditu, baina pentsatu beharko dugu ere, herri edo EH Bildutik pentsatzen duguna da herri kudeaketa bat egin beharko genukela. Aireportu bat, bai, herri osoan, Euskal Herri osoan hitz egiten ari naiz, bost terminal horietan, horien artean konektibitatea bermatzea, intermodalitatea azkenean bermatzea, ze ezaugarri oso onak ditugu aireportu guztietan eta ezin duguna da bakoitzak berera ekarri, ez? Gu oso posi gaude Forondarekin edo Forondaren zenbakiekin, baina egia da intermodalitate hori bermatu beharko da kontzeptu gisa gaineraz. Entzun moduan denbora gainera etorri zaigu Eva López de Arroyabe, esker mila, geurean izateagatik. Bai, esker mila zuei. Horren arte.